Gu zuzendaritzari laguntzeko goi mailako ikaslea gara. Formakuntza honek zuzendaritza laguntzaile gisa lan egiteko eta agendak eta ekitaldiak antolatzeko gaitasuna emango dizue. Goi maila honetan gaitasun hauek lantzeko ondorengo moduluak landuko dituzue erronketan oinarriturik. Frantsesa. Enpresa protokoloa. Enpresa ekitaldien antolamendua. Informazioaren kudeaketa aurreratua. Horrez gain, zikloko azken proiektua atzerrean burutuko da, 2023 urtean adibidez, Suitzan. Azkenik, goi maila amaitzeko lan praktika burutu behar izango dituzue. Hau osatzeko 3 aukera dituzue. Erasmus Plus, lan praktikak enpresan eta duala. Etengabeko elkarlana enpresekin. Animatu zaitezte! Miguel Altuna, zure zubia.